Gainera, hain interesgarria eta hain beharrezkoa da gaur egun hezkuntzan ulertzea zu dinozuna, ezta? Eta joatea bakoitza bere ibilbidea egiten. Bai. Formazioa dauka, osea, formazioa antolatzen duzu edo zelan, irakasleok zelan jakin behar dugu ple bat zer dan, tepak zer dan, hori dana eta zelan joa lortzen hori, bai. Zelan ikusten duzu? Bueno, gu pixka bat berritxugune bezala eta ikatea holkularia pixka eta autonomia daukagu gure mintegitan sortzen ditugunean gai zerrendak eta zelan duko dugun eta bar, ba, nik hori aurten dagoeneko egin nuen, hasi ginenean kasturtean, eta saio berezi bat dedikatu nion gai honi. Bereziki, ze tresnak genuen, eta nik planteatu nien tresna berezi bat, ple bat sortzeko tresna. Eta tresna hori izan, zinbalu izenekoa. Ni zinbalu. Gero kiko dugu aportzat ikusteko edo... Bai, bueno, behitu, nire ikasteko ingurune pertsonalan sartuz gero, behitu, hemen txedauke, nirea, nik eskura dauket edo zin momentutan, nuntxe dauket, hainbeste, gauza dara, jakin behar dezu zer, behitu hemen txe dauket, ezin balu. Nik hor klikatuta, azalduko lirateke, nik dauzkadan plek, ple edo klek, desberdinak. Nik hemen pila bat dauzket, behitu adibidez hemen JM ple, nik hemen dikabiatzen naiz toki desberdinetara, ikatari buruz hemen txe dauzket beste batzu, eta bueno, kurrikulumari buruz dauket beste batzu, hemen arloka ere eta maia antolatu adibidez aurrezkuntzan, ple bat aurrezkuntzarako, laurteko entzatere, guazen aurreago, adibidez laugarren maia, DBH, bueno, hor gutxiago dauzket, ikusten dezue, orduan, norberak antolatzen ditu daren guneak, ba hemen antolatzeko. Nire gaur egun daukagun informazio, hain informazio asko oso zaila da ondo antolatzea, eta hau da, erabat igual joateko antolatzen bakoitzak. Hori da, hori da. Tresna honek adibidez baimentzen dizu, eukitzen zure gauza pertsonalak antolatuta, gaiaren arabera, edo nahi dezu nera, nahi dezu behitu nire dauketemen orokorra, dauketemen ikatari buruzko tresnak, musikari buruz ere dauket nire txokoa, pertsona, bai, behitu ementze dauket, linka sortzeko. Eta baina gero ere klek ere eduki ditzakezu, klek ikasleekin aritzeko eta tresna honek baimentzen zu hori. Badaude beste tresna batzu, digo eta beste... baina bueno, hau da oso erakargarria tresna eta doakoa da, orduan, nik hau landu nuen lankide ikate dinamizatzailekin mintegian, eta asko gustatu zitzaien, eta hagoeneko nibaki baiaratan ari direla erabiltzen bere ikaslekin eta bere era pertsonalen. Ez que nigustat ikasleentzat oso tresna... Erakargarria da bako. Oso erakargarria, oso ondo sartzen. Gainera hemen, honek maten dizu aukera, sortzen dezunean bat, konpartitzea beste batzuekin. Eta hor dauzkazu linkak, norbait interesatzen bazio, esate baterako hau, hau eskura dezakek, eta bere plen sortu, edo jarri, edo bere ingelako ple horretan jarri ere. Orduan, konpartitzeko tresna bada ere. Bai, bai.